13 makroepaiketako auziperatuei elkartasuna adierazteko manifestazioa egin da Bilbon, Kasillatik hasi eta udaletxera bitarte. 601 urteko kartzela zigorra eskatzen diete 47 auziperatuei. Hauek euskal preso eta hauen senideen aldeko lana egin dute. Makroepaiketak maitasuna du Lehenik eta behin gure elkartasuna eta gure babesa erakutsi nahi diegu 11/13ko 47 auzipetuei eta uste dugu gaurko Bilboko kaleetan ikusiko duguna ere horren erakusle izango dela. Zentzugabekeria handia da momentu honetan 47 pertsona hauek auzitegi nazionalera eramatea eta epaiketa bat egitea. Euskal Herrian mundu guztiak dakienean bakea eta elkarbizitza demokratikoaren alde egin duten lana. Eta gainera ez du zentzurik momentu politiko honetan. Guk uste dugu momentu politiko hau kartzelak ustekoa dela eta ez kartzelak betetzekoa. Eta are gehiago hain zuzen ere elkarbizitza demokratiko horren alde egindako lan baten ostean. Beraz Euskal Herria Bilduren aldetik babesa eta guztiak kalean ikusiko ditugun esperantza erakutsi nahi dugu. Gaur Etxerat elkartea ere manifestazio honetara hurbildu da, lehenik eta behin gure elkartasunik beroena eta besarkadarik beroena plazaratzeko 47 auziperatuei eta esker ona ere adieraztera beraiek hainbeste urtetan egindako lan guztiarengatik. Gogoratu beharra daukagu 47 hauen artean 2 senide eta lagun Etxerateko kidek ere epaituak izango direla, bai Nagore eta bai Izaskun eta beraiei ere besarkadarik goxoena bidali nahi genieke Etxerat elkartetik. Beste alde batetik, esan badela garaia euskal gizartea aspaldi behar lukeela bake prozesu honetan aurrera pausoak ikustea eta gizartea, partio politiko gehienak, sindikatuak eta bide horretan daude jarrita. Baina zoritxarrez, astelenean hasiko da makro epaiketa hau kontrako bidean dijoan zerbait da. Eta honekin amaitzea exigitzen dugu bai Etxerat elkartetik eta baita euskal gizarte osoak ere eta beste norantza batean eman behar direla eman beharreko pauso guztiak. Eta nola ez, bukatzeko gogoraratu, momentu honetan bertan larunbata iraiak 2019an 100 euskal herritar, senide eta lagun, errepideetan daudela dispertsioak kondenatuta, beraien ekonomia, osasuna eta bizitza arriskuan jartzen beste behin ere, eta nahikoa da, goazen sufrimendu guztiekin amaitzea eta goazen denak aurrera joatea, etxean nahi ditugu. Adierazi nahi dugu gure babesa auziperatutako kidei eta salatu egin nahi dugu Estado Espainolaren jokabidea. Guretzat medikuak, abokatuak eta gizu eskubideen alde lanean ari diren voluntarioak jazartzen dituen Estado bat ez da Estado demokratikoa. Eta ikusten dugu gero tamaizago gertatzen dela hori Estado Espainolean. Bai arlo politikoan, baina baita ere arlo sozialean. Sumario hau, edota Kataluniaren kontrako epaiketa, Altsasuko gertakariak, edota borroka sindikalaren kriminalizazioa, Estado injusto eta antidemokratiko baten erakusgarri dira. Horregatik guk auziperatuen absoluzioa eskatzen dugu, baina horrekin batera ere planteatu nahi dugu benetako eztabaida bat, eta da zer nolako demokrazia nahi dugun gure herriarentzat, izan ere Estado Espainolarekin ikusten dugu ez dela posible oinarrizko eskubideak bermatzea. Ez ikuspegi politikotik, ez ikuspegi sozialetik. Gero eta injustuagoa da eta gero eta represiboagoa. Eta iruditzen zaigu sindikal ikuspegi batetik ere, hemen egon behar ginela gaur, baina baita ere lan egin behar dugula ere sindikalki benetako eskenatoki demokratikoa lortzeko Euskal Herriarentzat.
Euskal Herrian aspalditikan ezagutzen dugu nola Espainiako estatuak sistema judiziala baliatzen duen zenbait ideien aurka egiteko, eta horretarako prest dago herritarron oinarrizko eskubide eta askatasunak urratzeko, ez? Gure eskuk makrosumario hau kokatzen du Espainiako estatuan ematen ari da nolaraldi antidemokratiko horren baitan kokatzen du, oinarrizko eskubide eta askatasunen eta eskubide kolektiboen atzerakada nabarmena dakarrena, eta gainera ikusten dugu egunero nola botere faktikoek urrapen guzti hauek kronifikatu, ezkutatu eta eztabaida publikotikan desagertarazi nahi dituzten, ez? Eta horrexegatikan gure esku gaur hemen dago publikoki eta argi salatzeko urrapen guzti hauek eta nahikoa dela adierazteko. Baina bai badagoela txikiziorako, hau zeta lainoa, hoteta poluzioa, garabiak, antenak, kontentzeko lineak, tunelak, bitezariak, ondatzeko makinak, jo, azpegiturak anterik enuak, Gu sareren ordez gato, sareren ordezkaria gara, eta batez ere berotasuna, babesa eta elkartasuna adieraztera. Makroepaiketa honetan epaitua izango den jendeak Euskal presoen eskubideen alde lan egiten ari den jendea da. Ez dugu lertzen, egoera honetara nola iritsi garen, eta makroepaiketa honek ez dauka zentzurik, eta beraz beraiekin gaude, eta berotasun eta elkartasun hori adieraztera etorri gara. Sobra gauden gobernu planak, dena orain eta dena azkarka, presaketak izu betzadanak, bera ikurpita erosiamak, abilantzaua, bakintu bertakin tatxeteari berdin, progresoaren aitzakiak inabiadura hundin, planeta zauriz josten duten milaka eraikin, poltsiko batzuk betetzeko helburu bakarrakin, horlana zinguratuta, hormigoian itota, amalurra zaurituta, azpiegitura entzako, horrana zinguratuta, hormigoian itota, amalurra zaurituta, ragamu fizota. Atxalde hon denoi, dakizuen bezala gaur hemen egongo gara batez ere elkartasuna adierazteko, gaur dakizuen bezala 47 auziperatuei, eta nik uste dut gaur salatu behar dela alde batetik zenolako astakeri judizialaren aurrean gaude, oinarrizko eskubide batzuk dira urratzen ari direna, defensa bera edo asistentzia dira hemen nolabait ere kolokan jartzen ari direna, eta hori izango litzateke lehendabiziko ideia, jakitea zeren aurrean gaude. Bigarrena esango nuke, hemen estatuak ez duela bilatzen justizia, bilatzen ari dena dela jazarpen politiko bat, mendekua, eta hori nolabait egiten da elkartasunaren kriminalizazioaren bidetik, eta hori gure ustetan oso gauza larria da, hemen epaitzen ari delako hori delako, intzutzen ere hori elkartasuna, asistentzia eta defensa bera ere. Beraz, gure aldetik
eskatzen duguna da bertan bera epaiketa uztea, han egongo gara, deitu digutelako testifikatzera eta audientzi nazionala joango gara, eta hori izango litzateke azkenengo ideia, ez bertan bera uztea, hankarik ez bururik duen epaiketa, ez? Oso pozik gaude Euskal Jendartearen zati zabal batek gaur erakusten ari duen erantzunagaitik hemen Bilboko kaletan ikusten duzuen bezala. Ozen eta sendo adierazten ari duena da injustizia hau lekuz kanpo eta garaiz kanpo dagoela. Are gehiago esango genuke. Etorkizunen aldeko apustu egiten duela nabari da. Eta zentzu horretan eta horren ondorioz iraganari katraminatu eta kateatu nahi gaituen dozein motako injustizia, bidebekeri eta sufrimendu atzean utzi nahi duela. Gaurko egunean horrei erreparatu nahiko genioke. Besteak beste gaur da eguna, oraindik orain, sufrimendutariko bat indarrean dagoelako. Izan ere, salbuespen neurritan oinarritutako espetxe politika amaitu eta euskal preso politiko eta ieslarien etxeratzeren bideari soluzio bat emongo dion agenda baten beharra dugula aldarrikatu nahiko dugulako. Astelenean, etorkizunen aldeko apustu hori Madrilera emango dugu, Madrilera daramagu. Eta hemen jasotzen ari garen indar eta elkartasun guztiak ziurtasunez emango digu, arduraz jokatuko dugu eta ardura horrekin jokatuko dugu hemen ikusten ari garen elkartasunagaitik. Gure herriak aurrera begiratu nahi du eta gu horren parte sentitza gara. Gauden tokian gaudela, ekarpen egiten jarraituko dugu norabide horretan. Lehenik eta behin bezarkada bat, auzipetu bakoitzari.
eta txalo bat lehen balore dugun elkartasunari. Askatasuna dugu zimendu, eskubideak gidari. Nola Picassok bere Gernikan, kandela zezentazaldi. Gaur txarrenari onen ateraz, Bilbo ze indar, ze argi, zintzotasun ta ausardi, honek egin gaitu handi, etorkizuna dago jokoan, ta bizitzak ez dira bi, etxe berri bat egin diogu, Euskal Herri berriari. Lauak orde paper zati batean, gure gasolina txikitatik ezagutzen zaitut bai. Parkeko haize bolada, Maribaian dardarka, senideen oiuak, hau ez da posiblea, gure ametsa egi bihurtuko da. Libre eta gure artean nahi ditugulako, herrian gelditzeko, gure artean gelditzeko. Libre eta etxean nahi ditugulako, ondoan gurekin. Babesata elkarrekin lanean, lortuko dugula gure kanta, zuentzat maitasuna.
tiempo que no oigo soplar al viento detrás de estos muros grises de cemento. Oh, oh, oh. Cemento, de cemento. Lamento el tormento, en mi cabeza pasa lento. Sigo pensando que puedo ir adentro. Lo siento, lo intento, estoy fuerte, estoy atenta. No dejo la sonrisa ni en los peores momentos. No miento, es el viento, me llama en sus conciertos. De ser como soy, libre y con los ojos abiertos. Libreta gure artean nahi ditugulako, herrian gelditzeko, gure artean gelditzeko. Libreta etxean nahi ditugulako, herrian gurekin. Libreta gure artean nahi ditugulako, herrian gelditzeko, gure artean gelditzeko. Libreta etxean nahi ditugulako. Berriro ere lortu dugu itsasoa gara. Orain bai. Begiratu atzean, hortzi mugak sutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertza, biztiak ilar, ametsak. Izpilatu gauean, izarura. Zure begitan piztu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malko haiei esker, orain itxasoa gara. Orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela, bide gurutzean. Utz ditzagun beldurrak batzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Guretako kanta erditu da. Gure ordua heldu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean.
basoa gara. Arrastion Bilbo, Arrastion Euskal Herria, ondo etorri eta mila esker Bilboko kaleak elkartasunez betetzeagaitik. Irten bidera, etorkizuna askatu. 57 Euskal Herritar epaituak izango dira datorren astelehenetik aurrera. Eta guztira 601 urtetako zigor eskaerari aurre egin beharko diote. Gertakizun larri honen aurrean, honako hau adirazi nahi dugu. 57 Euskal Herritarrak eta beraien jarduera zigortu nahi dituen epaiketa hau, lehen bezala orain, lekuz kanpo, garaiz kanpo, eta Euskal jendartearen bake eta justia nahietatik kanpo dagoela salatzen dugu. Euskal jendarteak aurrera egin nahi du, eta etorkizunari behar bezala ekiteko, iraganeko zauriak iztea eta korapiloak askatzea ezinbestekoa da. Ez ditugu kate berriak asmatu behar, eta ez dugu gehiago estutuko gaituen korapilorik gura. Ez dugu bidean harri berririk behar. Ez dugu min eta zauri berririk irekitzerik nahi. Zalantzarik gabe, konponbideari begira dagoen herria da hau. Aurrera egiten ari den herria. Eta ez gaude prest atzera eraman nahi gaituen egoerarik onartzeko. Elkarbizitza, bakea eta justizia jendarte ororen altxor preziatuak dira. Baita gureak ere. Euskal jendartearen nahi horri erantzun behar diogu eta gatazka logika batean asmatutako eta abian jarraitako prozedurak eten behar ditugu. Eraikitzen ari garen orainaldia kutsatu ez dezaten. Jendarte berri bat eraiki nahi dugu. Sinestuta baikaude, urteotan garatu ditugun baloreak eta eskubideekiko sentsibilitatea izango direla bestelako herri bat sortzeko zimendua. Norbanakoen giza eskubideak, eskubide kolektiboak, elkartasuna, empatia eta elkarbizitza. Etorkizuna guztion artean elkarrizketaren bidez eta eskubide ororen errespetuan oinarrituta eraiki behar dugun etxea da. Eta guztiok gara ezinbestekoak. Guztiok elkarrekin bizi behar dugun etxea baita. Horregaitik, hau sinatu dugunok, ez gara epaituak izango diren 57 lagun hoiekaitik soilikari. Euskal Herrian bizi garen norbanako eragile eta erakunde guztiok osatzen dugun Euskal jendarte zabal eta anitzak hartutako bidean aurrera egiten jarraitu dezan ari gara. Horregaitik, honakoaren bitartez, epaiketa hau salatzeaz gain, gaurko irailak 14, gaurko manifestazioarekin bat egiten dugula adierazi nahi dugu. Bihur dezagun iraganera eraman nahi gaituen epaiketa hau etorkizunerako ate. Irten bidera. Askatu dezagun etorkizuna. Guztion erronka da eta.
Gura ditugu herrian. Ez, epaiketarik ez! Belar artean, bakardadea